Kaixo, ongi etorri aspaldiko partez Teknopolisera. Denboraldi berezia izango da gaurko saioarekin estreinatuko duguna. 25 urte beteko ditugu aurten zientziaren divulgazioan, behar den bezala ospatuko dugu urtemuga gerturatzen den neurrian, otsailean. Eta ez dago leku hoberik urte seinalatu hau hasteko Irulegiko aztarnategia baino. Denboran atzera egingo dugu gaur 25 urte baino gehiago, pare bat 1000 urte, has gaitezen. Arratsaldeon eta ongi etorri eta zorionekoa gu guztiok aurkikuntzagatik eta oraindik lan eketxo eginda hori bai eusten zaion altxorragatik. Aurkikuntza izan ere 2022ko albiste garrantzitsuenetako bat izan zen zalantzarik gabe Irulegiko eskua. Baskoiek idatzitako lehen testu ezaguna zekarren brontzezko xafla. Aurkikuntza historiko horrek sekulako ikusmina sortu zuen, zientziaren munduan ez ezik, baita herritarrengan ere. Zorioneku, 5 hitz horietako lehena herri kulturaren parte izatera pasada, eta gaur egunera guztietako euskarrietan aurki dezakegu. Baina zorioneko aurkikuntza etzen zoriz gertatu. Urte askotako ikerketa eta lana ditu atzean, zientzian ia beti gertatzen den bezala. Teknopolisen lan hori nola egiten den jakin nahi dugu, eta Arantzadik uda honetan abiatu duen indusketa kanpaina aprobetxatu dugu, Irulegiko gazteluaren ondoan dagoen aztarnategira etortzeko. Bero, Bai. Bueno, bero, eta zuek lanean pikatxoia, eskuila, hau da zuen udaroko plana, ez da? Bai, hau da gutako batzuen ofizioa, zorionez, eta beste batzuen formakuntza eta afizioa ere, bai. Eta ederki pasatzen duzu, ikusten da, ez da? Bai. Lana eta plazerra. Bai. Biak bat. Bueno, eskuak duela, 2 urte aurkitu zen duten aurkeztu iaz izan zen, ez? Bomba mediatiko bat. Hala ere, horrek ez aldu aurkikuntzen maila gora xamarrean uzten. Presio gehiago ez ote dizuen ematen. Bai, bada ez, jendarteak nahi du olako bertze haunitza aurkikuntza azaltzea, ez, guk ere ala nahi genuke. Baina gu bagatoz ona ikerketa lerro batzuei jarraiki, eta baditugu helburu batzuk, orokorrak direnak, eta bertze batzuk konkretuagoak. Baina beti dira galdera historikoen erantzunak bilatzea. Ez dira piezak aurkitzea. Ez lurpetik ateratzea. Galderen erantzunak. Hori da, piezak dira bitarteko bat, elementu arkeologikoak dira bitarteko bat, guk galdera historikoak erantzuna litzateko. Eta gure kasuan, arkeologoa garenez, gara materialak ikertzen ditugun historialariak. Eta horregatik, bai, materialak garrantzitsuak dira, baina ez bere horretan, baizik eta ematen diguten informazio historikoagatik. Helburu konkreturik jartzen diozu ez zuen buruari? Bai, noski, urtero Nafarroko gobernuan aurkezten dugu proiektua, eta hortan bazetozten jada helburu batzuk jarriak. Batez ere hirigintzari begirako helburuak dira, hirigintza jakiteko, ez? Baditugu honezkero bi etxe bezala interpretatu ditugun bi eraikin induskatuak, eta badakigu azpian ere beste faseak ere badituztela, zaharragokoak, eta hori dena jakiteaz gain, helburu nagusia izan da, kalea gehiago ireki eta 3. etxe bizitza bat industen alegintzea. Pixkana, arkeologiak berak eskatzen duen pazientzia eta erritmoarekin. Eta nolakoa izaten ari da urtengo kanpaina? Emankorra izaten ari alda? Bai, emankorra izaten ari da, zeren aipatu ditugun helburu horietako desente betetzen ari gara, jada lehenagotik ere ikusten genituenak, ez? Baina bai ikerketa hasi genuelarik
ipini genituen helburu horiek, goaz pixkanaka betetzen, eta zenbait kasutan sorpresa onak ere hartu ditugu. Izain dago, norbaitek, Matin, etorri, beste esku bat aurkitu dut. Gertaliteke, ez da? Noski, ez? Orain arte bazen hutsune hori, ez genekien horrelakorik gerta zitekeenik ere, eta orain ikusi ahal izan dugu hori posible dela, gertagarria dela, eta gainera... Eta berriz ere gerta daitekeela, ez? Bai. Horrek ematen digu, ez? Halako grina eta lan egiteko nahi berezi bat ere bai. Bueno, lurra zulatu aurretik zuri deitzen dizute, ez da? Hori da. Zertarako, zer jakin nahi dute? Bueno, badira teknika batzuk, geofisika deitzen diogunak, eta balio dute ukitzeko irudi bat lurrazpian dagoenarena, baina zulatzeko beharri gabe. Abantaila handia. Bai, hori azkenean medikura joaten garenean ere ez, nahiago izaten dugu lehenengo radiografia batzuk egin, eta gero erabaki non irekiko diguten. Non zulatu edo non. Hori da. Pixka bat ideia berdina egiten alda arkeologiarako ere bai. Zein teknologia erabiltzen dituzue? Badaude teknika ezberdinak. Berriz ere medikuntzara bueltatuta, medikuek ere, segun eta zer ikusi nahi duten, esango dute, egin dezazue X-izpiko radiografia bat, edo resonantzia bat, hemen gertatzen da gauza beda. Badaude, bi teknika nagusi, baina 5 teknika guztira edo, eta bakoitzak badauka ikuspuntu ezberdin bat. Bakoitzak neurtzen du propietate ezberdin bat, eta orduan bakoitzak ematen digu informazio diferente bat. Ikustezagun hemen pantailan ekarri dituzun mapak. Orduan, hemen ikusten dugu Irulegiko aztarnategiaren zati nagusia edo, hemen goian dago gaztelua, eta guk honen gainean, zati hori induzi baino lehen 2010ean egin genuen miaketa magnetiko bat. Erradiografia bat ematen du, Hori da, erradiografia baten antzekoa da, baita ere ulertzeko, normalean medikuek ulertzen dute, eta guk ez, hemen gertatzen da antzeko zerbait. Egiturak edo ikusten dira zelai guztian. Hori da. Hemen zuk ikusi dituzun egitura horiek, pareta bezala interpretatuta daude, eta testu inguru honetan Burdinaroko herriska bati esleitutako pareta horietan. Eta hemen ezkerralde honetan ikusten ditugun mantxa, forma gutxiagoko mantxa horietan, aplikatu dugunez miaketa magnetikoa eta bere ezaugarriengatik badakigu edo interpretatzen dugu zona hori sute batek eragindako zona bat dela. Orduan, bere garaian interpretazioa egintzenean, esan zen hemen egongo zela nolabaiteko bide bat, bidearen mendebaldean erretako eraikinak egongo zirela, eta bidearen ekialdean berriz eraikinak, baina errekuntza zantzuri gabekoak. Eta bete-betean asmatu duzu. Kasu honetan, bete-betean asmatu dugu, behintzat indusita dagoen zona horretan. Hau 2010ean gertatu zen, Matinek gidaritza hartu zuenean eta berriz ere kata batzuk egin behar zirenean, irudionen arabera erabaki bartzen non egin kata horiek, ez? Erabaki zen errekuntza gune horietako bati ekitea, errekuntza guneak arkeologia normalean ematen dutelako informazio garrantzitsua, ez? Eta hor hasi ziren industen, lehengo kata txiki bat, eta gero eraikinaren bere osotasunean. Hala ere, aurten egin dugu bigarren miaketa geofisiko bat, beste sistema bat erabili dugu, eta beste sistema horrek adibidez, gure helburuak horretan zen, hemengo errekuntzari gabeko eraikin horien irudi pixka bat zehatzagoa harrapatzea, eta hemen daukagu irudi nolabaiteko leheneko irudi batzuk, non ikusten ditugun baietz badaudela eraikin formako gehiago, hoxe. Baskoiei buruz dakigun guztia erromatarrek kontatu digute. Kristo aurreko 3. mendean Iberiar penintsulara iritsi zirenean, bertan bizi ziren herrietako bat zen Baskoia. Ez dakigu zehazkin noraino iristen ziren haien lurraldearen mugak, baina gaur egungo Nafarroa, Bidasoaldea eta Errioxaren zati bat barne zeuden.
lurralde baskoiaren bihotzean kokatzen zen Irulegiko herriska. 900 metroko altitudean, inguruko lurraldea kontrolatzeko puntu estrategiko bat zen. Kristo aurreko 15. mendetik lehenengo mendera bitartean bizi izan ziren bertan, eraso batek alde egitera behartu zituen arte. Bueno, Matxi, denboran atzera egingo bagenu, zer lekutan egongo ginateke? Guaintxe bertan, gaude eserita, duela 2100 urte inguruko kalean. Kalean, gaude kalearen erdian. Kalearen, bueno, bai, erdian gutxi gora bera, bai, erdian. Eta hau, herri bat zen. Herriko kale nagusia. Aztarnategiaren hasieratik abiatuko zen, eta iparralderuntz, orain gaztelua aurkitzen den eremura. Aztarnategi honek duen berezitasunetako baten da, baskoien herri bat zela, baina momentu jakin batean ies egin behar izan zutela, ezta? Bai. Eta horrek egiten du berezi. Bai, ez, beraiei tragedia handi bat gertatu zitzaien. Eta hori zen, erromatarren arteko guda batean, hor tartean suertatu zirela. Ez, guda sertoriarrak ziren, eta hor bi bando aritu ziren penintxula guztian leian eta borrokan, sekulako borroka latzak eduki zituzten, Pompeiarrek eta sertoriarrek. Eta ez dakigu zehazki hemengoek noren alde edo noren aurka egin zuten. Baina erdian zeuden. Eta erasotu zituzten. Eta herriska erdia baino gehiago kiskali zieten. Beraz, aurkitzen duguna da, bapateko eraso bat, aurkitzen ditugu arma haunitz, eta aurkitzen ditugu beraien eguneroko bizitzako gauza guztiak, elementu guztiak, jatorrizko tokian, bere tokian. Hori da gakoa, ezta? Hemen egiten duzuen lan honetan. Piezak ies egin zuten momentu hartan bezala aurkitzen dituzuela, eta pieza horiek erabiltzen dituzuela historia irakurtzeko, esan ezagun, ezta? Eskaintzen digu nolabaiteko erasoaren aurreko garai horren, erasoaren aurreko une horren irudi izoztu bat. Argazki bat, hori da. Eta hemen dituzu ez ateratzen dituzu. Eta hemen ditugu zenbait gauza, ez? Adibidez, beraien edukiontziak, ez? Zeramika. Bai, hemendik dakigu, ze tipologia eta erabiltzen zituzten. Hau beste hau adibidez, ontzi berdinaren, heldulekua da. Beraz, honek oraindik lana emango dizue puzlea osatzen, ez da? Puzlea osatu beharra, eta hori da gainerako urtean zehar egiten dugun lana. Material hauen ikerketa eta prozesatze hori. Gero baditugu pieza bereziak, ez? Adibidez, hau apaingarri bada, bertakoen apaingarri bat, eta hau ireki dezakegu, ondatu gabe. Eta ikusten dugu da. Bai, beira urdinez eginiko apaingarri bat, ez? Seguraski beraien eskumuturrean edo jarri zutena. Nioen bezala, pieza hauek historia zuzena kontatu dezaten edo kontatu diezaguten testu ingurua, ez? Bai, eta beharrezkoa da zehazki non agertu den jakitea. Eta zerren inguruan agertu den, eta zer duen gainean, eta zer duen azpian, eta hauen arteko harreman hori begiratzea, hemengo argazki hori nahi badugu. Hori da, ematen dizuena informazio, ez da? Hori da. Baditugu ere, burdinezko elementuak, ez? Hau adibidez, igitai bada. Kontxo. Bai? Hemen bakoitzak badu bere etiketa, bakoitzak badu bere zenbakia, ze hauek GPS kokapena zehazki hartzen dugu, eta horregatik, gero datu base bat egiten dugu, eta hau da dena Nafarroko biltegi arkeologikoan entregatzen dugun elementuak dira. ¿Qué tal? Bien. Matxinek berak ekarri ohi ditu Irulegiko aztarnategian aurkitutako piezak biltegi arkeologiko honetara. Jesusek eta bertak, Nafarroako gobernuko arkeologoak eta zahar berritzaileak lehen begirada bat botatzen diete eta inbentarioan jasotakoarekin bat datozela egiaztatzen dute. Pieza bakoitza sigla izeneko kode batekin markatuta dator, haren jatorrizko aztarnategia, kanpaina eta unitate estratigrafikoa adierazten dituena.
Nafarroako gobernuaren funts arkeologikoak jasotzen ditu indusketa arkeologikoetan, hiriko eskuhartzeetan, herrilanetan eta ustekabean aurkitutako pieza guztiak. Interes arkeologikoa duten elementu guztiak ona iristen dira. Piezak arretaz aztertzeko eta lehen hautaketa bat egiteko unea da. Vamos a ver lo que ha traído. Zein pieza biltegiratuko diren eta zeintzuk zahar berrituko diren erabaki behar da. Dela abian den ikerketa batean behar dituztelako, dela erakusketa baten parte izango direlako edo interes berezia dutelako. Valoramos batez ere piezaren berezitasuna baloratzen dugu. Zer ekarpen egin diezaiokeen aztarnategi horren historiari, ingurukoekin dituen harremanei eta testu inguru historikoari. Entonces, pues bueno, pues habéis visto en este caso... Kasu honetan, garai horretan erabilitako teknologiari buruzko informazioa emango diguten armak eta eraikuntzarako elementuak aukeratu ditugu. Utilizada en esa época. Txanponak adibidez beti zahar berritzen dira. Oso erabilgarriak dira aztarnategia lurperatuta geratu zen garaia testu inguruan kokatzeko, eta haien ondoan agertzen diren piezak datatzeko balio dute. Zeramikazko piezek ere betetzen dute funtzio hori. Eskuz egindako kopa hau Irulegitik dator, eta antzeko piezak agertu dira Iruñerriko beste aztarnategi batzuetan. Arkeologoek badakite burdinaro betekoa dela, oin mota, gorputzaren forma eta ertz zilindrikoa identifikatzen dituztelako. Si nosotros miramos, por ejemplo, los modelos de coches, adibidez, gu autoen modeloei erreparatzen badiegu, badakigu modelo bat 80ko edo 80ko hamarkadakoa den. Zeramikarekin antzeko zerbait gertatzen da, baina denbora tartea askoz ere zabalagoekin. Zeramika batzuk, Irulegin agertzen direnak esaterako, epeiakin batean kokatu ditzakegu. Italiako hegoaldetik importatzen zirelako eta zehatz-mehatz dakigulako noiz landu ziren. Karbono 14 baino askoz zehatzagoa da. Es mucho más preciso que el carbono 14. Pues nada, ya tengo aquí preparado lo tuyo. Muy bien. Ya está autorizada la propuesta técnica y la económica, o sea que ya puedes empezar cuando quieras. Interes handieneko piezak hautatu ondoren, ondare arkeologikoa zahar berritzen aditua den enpresa batera jotzen dute. Irulegitik ekarritakoen artean, metalezko piezak zahar berritzen dituzte gehien bat, burdinezko lantresnak eta hiltzeak, eta batez ere, armamentua. Lehenengo gauza, narriadura geldiaraztea da, garbituta. Laginak ateratzen ditugu, piezaren egoera zehatza jakiteko. Eta horren arabera, tratamendu egokiena zein den erabakitzen dugu. Inguruko kondizioak onak baldin badira, metalezko piezak milaka urtez kontserbatu daitezke. Izan ere lurrazpian temperatura eta hezetasuna egonkor mantentzen dira. Horregatik gordetzen dituzte metalezko pieza guztiak temperatura eta hezetasuna urrunetik kontrolatuta dituen gela honetan. Metalak ia lehertu egiten dira hezetasun eta temperatura aldaketekin. Horregatik, metalak kontserbatzeko modurik onena temperatura baxuan gordetzea da. Metalezko piezekin kontu handi zibiltzeko eskatzen diegu, eta kopuru txiki bat pilatzen dutenean lehen baileen ekartzeko, prozesu hau guztia martxan jartzeko. Prozesu hauxe bera jarraitu zuen hain justu Irulegiko eskuak ere. Atentzio eman zigun zerbait desberdina zelako. Armamentua ezagutzen dugu, eraikuntzako elementuak ezagutzen ditugu, baina hura ez genuen ezagutzen. Orduan, zahar berritzea erabaki genuen. Luparen azpian garbiketa txiki bat egiten hasi nintzen eta puntu eta lerro batzuk ikusi nituen. Kasko baten elementu bat zela uste genuenez, pentsatu nuen apaingarriren bat izango zela.
baina eskuin aldera garbitzen jarraitu eta idazketa izan ziteken zerbait azaltzen zela ikusi nuen. Honek lerro asko ditu, esan nuen. Momentu horretan gelditu egin nintzen, eta Nafarroako gobernuko lantalde teknikoari jakinaraztera joan nintzen, aldameneko gelan zeuden bilera batean. Gure aurretik pasatzen keinuak egiten, zerbait garrantzitsua aurkitu dut, izkiak ditu, zatozte ikustera. Bilera bukatu genuenean, laborategira joan ginen ikustera, eta bai. Gutako inork ez du iberiera irakurtzen, baina izki batzuk zirela bai, konturatu ginen. Lasai kontatzen ari naiz, baina garrasika geunden. Diotenez, Javier Belaza, Bartzelonako Unibertsitateko epigrafista adituari deitu ziotenean, hark egin zuen lehenengo gauza, eskuari buelta ematea izan zen. Ordura arte, alderantziz irakurtzen ari ziren antza. Ikurrauen guztien artean, iberierak ez daukan te moduko bat antzeman zuen, hiri baskoietan egindako txamponen batean ere agertu izan dena. Duela gutxira arte uste zen baskoiek ez zutela idazketarik, baina txamponeiek pentsarazten zuten baietz. Iberieraren ikur bilduma egokitu zutela, haien hizkuntzak berezko zituen soinuak idazteko. Irulegiko eskuak baieztatu du baskoiek idatzi egiten zutela, eta horregatik izan da azken hamarkadetako aurkikuntzarik garrantzitsuena hizkuntzalaritzaren esparruan. Zoritxarrez, ez dugu eskuak dioen ia ezer ulertzen, lehen hitza izan ezik, sorioneku. Hitz horrek zorioneko egin gaitu, euskararen jatorria ezagutzera gerturatzen gaituela pentsarazten baitigo. Joakin Gorrotxategik ikerketaren alderdi linguistikoaz arduratu den filologoak azaldu du, lehendik ere bagenekiela antzinaroko Nafarroan euskaraz hitz egiten zela, baina zerbaiten edo norbaiten jatorria jakiteko haren senideak ezagutu behar direla, eta euskararenak ez ditugu ezagutzen. Iberiera bera ere dezifratu dezakegu, baina ez dugu ulertzen. Hortaz, badirudi ez dugula lortuko eskuaren mezua osorik itzultzea epe laburrean behintzat. Ikertzen jarraitzea besterik ez zaigu geratzen, eta indusketa berriak egitea aztarren baten bila. Hementxe bertan agertu zen esku ez da leire. Losa, arrizko losa handi honen Ukitu egin beharrot, zirraragarri da, pixat emozio puntu bat badu, ez da? Horrelaxe. Zer sentitzen da? Edo bazenekien zerbait berezia zela? Karo, momentun ez. Gu momentun industen hasi ginen hemen, eta azaldu zan hori zati txiki bat, ez? Bai pieza beha, pixkat nola hundia zan, oso fina, eta, brontzezkoa, bai, beti berezi bezala hartze deu. Nioka, ez genuen ez detektatu momentun zeizatea zeuken, hortxe gatu izan. Zer pentsatu zemen izan zitekela? Baten batek uste eskuana botazula, osea, holako ikasleen batek. Baina bestela hor gatu zen, gaina gero arkeologoak eta hemen zeuden, eta batek esan zuen kasko baten zehozek, beste batek herriko baten zehozek, baina airen gatu zen. Hala ere, hitz egin dezagun zure espezialitateaz, ez da? Arkitektua zarazu, ez da? Bai, arkitektua naiz. Non gaude orain? Zapaltzen nahi geha, ikuste dituzuen harri losa handi hauek. Eta zapaldu daiteke, ez da? Eta zapaldu daiteke, zoru bat. Justu zoru hau zer da, izango zen, industu deun bi etxe bizitzatako baten ataria. Kontxo. Hoi da. Estalia egongo zena, eta erabiliko zena, portxe modun, ez? Eta orduan harri losa handi hauek izango ziren bertako zorua, eta hemendik izango zen etxe bizitzara sarrera. Etxe hau izango zen, hori, harrizko oinarri bat izango zuen. Ikusten duguna, igual pixkat altuxegoa. Gero eukiko zituen kanpoko paretak eta barruko paretak adobezkoak eta egurrezko zutabez eginak, entramatu moduko bat, eta gaineko teilatuaren egitura eta barneko zutabeak egurrezkoak izango ziren. Eta gero estalki hori, egurrezkoa beskak eta lastoa eta barrezkoa. Adibidez, nahi bazue sartu ingo gara etxea. Sartu ingo gara, sukaldera nio askotan esaten dudan bezala. Bueno, sukaldea, honek, sukaldea, gelak, nola zen banaketa. Bai, hemen egongo zen, esan deun atari hori, ez? Eta hemen ja egongo gineke etxe bizitzaren barruan. Orduan, hemengo estantzia hau,
aurkitu diteu animalientzako erramintak edo ezur batzuk, seguruna izango zela animalien bat edo eukitzeko lekua. Ikullu modukoa. Horrelako zehoze, hoi da. Gero, beste estantzia honetan, aurkitu diteu gehiago, errotarrin bat, edo eskulanetarako elementuak, eta seguruna erabiliko zuten lan mota hori egiteko. Eta gero hemen... Ze sensazioa raroa, etxean barnagoat, dekorazio saioetan bezala. Eta hori izango zen, etxean bizitza ingo zuten lekua, ez? Ja, hemen ikustean lur ezberdin honekin, lur gorrizta hau da lur errea, orduan hemen egongo zen sua, eta hemen ingo zuten beraiek, lo, jan, bizi. Beste marrazkitxoa gaukeu, barrutik de... Kontxemen garbi ikusten da. Hoi da, guk, adibidez topatze genitun egurrezko zutabeak, hemen, 2 metrora, beste bat. Eta horrek ematen zion zentzua, ez da, hemen ikusten duguna, hortik atera duzu. Hori da. Bueno, bukatzeko Maite, nik uste dut eskuaren kontu honen alderderik onena edo izan dela, arkeologia modan jartzea ez dakit, baina bai ondare arkeologikoari ematiola garrantzia ez da? Atxikimendua ondare horrekiko. Bistan da, ez? Guk azkenean urteak daramatzagu hontan lanean, eta beti isilpean, jendeak, badu buruan arkeologoaren ideia, baina behar badaztu hain presente eta ez dio olako ilusiorik sortzen. Eta ikusi dugu aurkikuntza honekin lehen lerroan jarri duela... Modan zaudete. Modan edo, ez dakit. Baina bai, guk ere sentitu dugula jendartearen babes hori, eta horrek ere ematen digu indarra lanean jarraitzeko. Zu tesi egiten ari zara, ez da? Euskal Herriko Unibertsitatean, ez da? Honi buruz, hau da zure gaia. Hori da, ez hain justu. Hasiera batean pentsatzen genuen oroar Nafarroa iparraldean, erdialdetik iparraldera tesia horren fokatzea, aztarnategi ezberdinak ikertuz, eta segituan hartu ginen aztarnategi honek berak bazuela gaia eta mamia tesi oso bat egin alizateko. Bukatzeko, egin dezagun amets, zer gustatuko litzaizuke aurkitzea, eman dezan, aztarnategi honek? Zehazki galdera epografikoei planteatu gabe genituen galdera epografiko horiei erantzuteko, ea handitzen dugun baskoierako korpus hori. Testu gehiago, alegia. Testu gehiago eta ia ulertzeko modua den, azkenean korpusa zenbatetan handiagoa den, alderaketak egiteko ere erresagoa delako. Niri geofisikaren ikuspuntutik gustatuko litzaidake konparatzea induzi dena eta irudi geofisikoa pixka bat hortik ikasten dugulako hurrengo interpretazioak egiten, ez? Aterako deun etxe hoi, ateratzea baita, igual hau aterazan bezain garbi edo argi, guk de bai interpretazio bat egin ahal izateko. Nire aldetiko gustatzen zaitez, orduan, geroz eta argiago euki gauzak, interpretazioa de hobea izatea dauka, eta hobeto imaginatzea daukeu hemen nola zan herriska hau. Agertuko balitz testu juridiko bat, plantxa bat, hori ikaragarria izango litzateke. Baina beste nomaitetik importatutako edo zein objektu agertu daiteke, Egiptotik, Italiatik, eta esango genuke, ara, zer egiten du honek hemen? Edo zer gauza izan daiteke. Irulegin, edo zer gauza. Bienvenido, Iñaki. Casco. Por supuesto. El tuyo me gusta obligatorio. Obligatorio. Bukatu dugu gaurkoz. Ekainera arte zuekin izango gaituzue astero zientzia eduki gehiagorekin. Hauek dira hurrengo saioetarako prestatzen ari garen edukiak. Atapuerka, ugalkortasuna, Uanderre Piriniotarra. 25 urte eta gero gelditzen da oraindik zer kontatu. Horixe baietz. Datorren astera arte, ondo izan, agur!